Kaixo. Gaurko saioan baliabide materialez hitz egingo dugu. Izan ere, gure ideia bideragarria dela ikusi dugu dagoeneko. Gure enpresari formula juridiko egokia eman diogu. Ideia gauzatzeko antolakuntza aproposa prestatu dugu eta giza faktorearen arloa landua daukagu jadanik lanean hasteko baliabide materialak behar ditugu. Az gaitezen bada. Gogoratzen alzarete formula juridikoaz mintzatu ginenean enpresak ikuspegi juridikotik sailkatzen genituela? Bai? Beno bada, gaur enpresak sailkatzeko beste modu bat ikusiko dugu. enpresak ikuspegi bat baino gehiago kontuan hartuta sailka daitezke. Lehen da biziko sailkapena, ikuspegi ekonomikotik egin da. Eta enpresaren xedearen ekonomia sisteman gauzatzen da. Sailkapen hau egiteko, enpresaren xedea ekoiztea dela onartzetik abiatu behar da. Ekoiztea zer den definitzerakoan zera esan ohi da. Ekoiztea, ondasuna sortzea naiz daudenen erabilgarritasuna hobetzea da, giza beharrak asetzeko baliagarriagoak izan daitezen. Esandakoak kontuan hartuta honako sailkapen hau egin daiteke. Erauzketa enpresek ekaia izaditik ateratzen dutelarik, ondasunen oinarrizko erabilgarritasuna sortzen dute. Hau da, eurak dira ekoizpen katearen abia puntua. Meategietan esaterako mineral erabilgarriak erauzten dira, berezkoak zein indusiak, gainazalekoak zein lurrazpikoak. Obia dagoen tokiaren ezaugarri geologikoen arabera, hainbat metodo erabiltzen dira mehatzea ustiatzeko. Oroar, mehategiak aire zabalekoak edo lurpekoak izan daitezke. Aire zabaleko mehategia da, obia ustiatzeko metodorik erraz, azkar eta merkeena. Baina lur geruza bigun batez estalita dauden eta sakonak ez diren obietan soilik aplika daiteke. Ustiapena koroar hiru fase ditu. Mearen aurkikuntza, erauzketa eta garraiaketa. Lurpeko meategien egitura askoz zailagoa da. Lurrean beherantzko meazuloak egiten dira ustiatu beharreko obira iritsi arte. Erauzitako materiala bagon eta bidez garraiatzen da lur zoruraino. Era honetako meategietan derrigorrezkoak dira hainbat zerbitzu. Besteak beste, aireztapena errazteko aire pompa eta aizegailuak, lurrazpiko ura kanporatzeko pompa zurgatzaileak, ustiapen eremurako eta zerbitzua, langileak batetik bestera ibiltzeko bideak eta materialaren mantentze zerbitzua. eraldaketa enpresen zeregin nagusia, lehen gaia formaz aldatzea da. Formas aldatze horren helburua, lehen gaia erabilgarriago bilakatzea da. Enpresa hauetan, ekaia oinarrizko lehen hasita, salmenta dendan jarri arteko lanak egiten dira. Baina, prozesu horren zati bat baino egiten ez duten enpresak ere badira. Artisau honek esaterako larrua jasotzen du lehen gai gisa eta zapataparea erabat bukatu arte eraldatzen du. Esan daiteke, eraldaketa prozesu osoaren egilea dela. Lantegi honetan ordea, ibilgailuak egin baino ibilgailuak bukatu egiten dira. Ibilgailu horien piezak beste lantegi batzuetan egindakoak izaten baitira kurpilak batean, jarlekuak beste batean, eta abar. Gaur egun, zaila da aurkitzea, lehen gaitik hasita ekaia merkaturatzerainoko prozesuaren egin behar guzti-guztiak egiten dituen enpresa. Dendetan ikusten ditugun ekai gehienek, enpresa bat baino gehiagoren parte hartzea eskatu dute naiz eta ekai bukatuari enpresa batek eman izena. <totipos> Garraio enpresen bidez, ondasunak alde batetik bestera mugitzen dira. Horrela, ekaiak pertsonongana hurbilduz erabil terrazago bilakatzen dira. Ez ordea bakarrik ondasunak. Pertsonak ere garraioa bitarteko ibiltzen gara alde batetik bestera espazioan. Garraioaren garrantzia betidanik haundia izan bada ere, azken mendeetan enpresen espezializazioa dela eta areagotu eginda garrantzia hori. Gaur egun ekai baten ekoizpenean enpresa askok parte hartu hoiz du. Batek ekaiaren azalekoa egingo du. Beste batek ekaiaren alderdi mekanikoa. Beste batek alderdi elektrikoa. Beste batek gomazkoa talak. Beste batek apainketarekin zerikusia duena eta abar. Ardura horiek guztiak dauzkaten enpresak Herrialde zein nazio bat baino gehiagotan egon daitezke kokatuak. Burdina lantzen dutenak Errusian, plastikoa lantzen dutenak Korean, zirkuitu elektronikoak lantzen dituztenak Amerikako estatu batuetan eta muntailaz eta merkaturatzea zarduratzen dena Gernikan. Horregatik, garraioak enpresa horien guztien arteko lotura izan behar du. Eta ez hori bakarrik, garraioak enpresa horiei behar duten materiala behar duten unean eraman behar die katea hautsesta din. Eta ekaia, pentsatutako garaian, merkatuan egon dadin. Hortik bada, garraioak azken mendean hartu duen garrantziaren arrazoia. merkataritza enpresak ekaiak edo ondasunak kontsumitzailearen eskuetan jartzeaz arduratzen dira. Horrela bada, ekaiak egunean egunean eta behar den kantitatean bezeroen eskuetan jartzean ondasunen erabilgarritasuna areagotzen dute. Hortaz, esan dezakegu, Merkataritza enpresek ekaiaren, ekoizlearen eta ekai hori kontsumitzen duenaren artean bitartekotza egiten dutela. Merkataritza enpresek beharrak non dauden aztertu ondoren, behar horiek asetzeko ekaiak hartu eta ara joaten dira, bezeroaren gandik gertu egotea baita merkataritzari etekina ateratzeko modua. Merkataritza berez, gizakiaren lehenengo ekonomia jardueretako bat izan zen, historia aurretik baitator. Trukea izan zen, dirua asmatu aurretik lehen da biziko merkataritza mota, eta ia ekonomia jarduera bakarra. Merkataritza enpresek betidanik oso harreman estua eduki dute garraioaren garapenarekin. Erromatarren galtzadek, itxasontzien garapenak, trenak, automobilak, bakoitzak bere garaian sekulako bultzada eman zien bai merkataritzari, bai merkataritzaz arduratzen ziren enpresei. Zerbitzu enpresen zeregin nagusia, kudeatze ekonomikoa erraztea da. Arlo honen barruan sartuko genituzke, enpresa finantzarioak, bankuak, aseguruetxeak, eta abar. Beste kapitulu batzuetan jadanik esan dugu enpresa kosmos bat dela, non jarduera industrialaz gain, inguruarekiko harremanak ere kokatzen diren. Izan ere, enpresa dagoen tokian dagoela, tokiko gizartearekin harremanetan bizi beharra dauka, enpresa gizartearen eundura sozialaren parte baita. Bestalde, enpresak beren jarduera industriala egina alizateko, bitartekoak inguratu behar ditu. Dela diru gisakoak, dela eskulan gisakoak, dela lur zoru edo eraikin gisakoak. Hori guztia bideratzeko, batzuetan kapitala beharko du, eta beste batzuetan tokiko erakundeen onarpena. Lan horie guztiak errazteko, eratu hoi dira zerbitzu enpresak. Argi asko ikus dezakezuen bezala, aipatutako sailkapeneko enpresek baliabide material oso ezberdinak erabiltzen dituzte, batzuek eta besteek. Hala ere, enpresa mota horiek guztiek enpresa diren aldetik, baliabide materialez baliatzen dira euren xedeak betetzeko. Ikus dezagun aurrera egin aurretik, zein diren ekonomia zein sozial aldetik, enpresa osatzen duten elementu nagusiak. Batetik, enpresa burua daukagu. Pertsona bat, naiz pertsona taldea izan daiteke. Enpresa buruaren ardura dira, ekoizpen prozesuaren erantzukizuna eta zuzendaritza. Itzbitan esan da, enpresa burua da, enpresaren kudeatzaile nagusia. Enpresa barruko giza faktorea ari naiz. Enpresaren lan egiten duen pertsona multzoa zalegia. Langile hauek beren lanaren truke bizitzeko bitartekoak jasotzen dituzte. Enpresa osatzen duten elementu nagusi honetaz mintzatuko gara luze eta zabal bideo honetan. Ez dugu ahaztu behar, enpresa oroar bezeroaren bizi dela, hau da, merkatuaren tzat. Beraz, enpresak merkatuarekin eta bezeroekin dauzkan harremanak, enpresaren azterketa ekonomikoetan biziki kontutan eduki behar dira. Oinarrizko elementua baitira, enpresaren etorkizunari begira.